Arkupe Ziotza Bolibar kokatuta dagoen taberna bat da. Taberniaz gain jaten emoteguz, hamburguesak eta kombina hauek armuzuek, oinarezko produktu saltzeguz, arrantzak, ogixe, eta iake dendaik ez dagoen, paketerixi hartu itxeguz. Nire motile daukez, ametxe tabernean algun, atarpetxie, daurun pentsauen, beran bezeroak eta inguruko jentirantzako izango zela plan polit bat, beste taberna bat erkitxe eta zerbitzu bat emotie. Pentsatot oso ona, porque taberna bat egonera makarrik, atzen dira bixekin, komplementar utxegaz, eta nire pentsatot eti gustora dagoela taberniaz. Aurra etxeko, bera pentseten bada ilusinoi bauke, eta aurrera etxeko.